Bilbo antzerkiaren, zirkuaren eta kaleko arteen hiriburua izango da berriro Bilboko kalealdiaren 13. edizioan, uztailaren lehenengo 15aldian. Zabalguneko eta erdiguneko plazak eta kaleak leku ezin hobeak izango dira hainbat ikuskizunez gozatzeko. Ikuskizun horietan artista berriek, ospe handikoek, bertakoek eta kanpokoek egindako emanaldiak izango dira ikusgai. Iztuak de Famil taldearen soinuekin hasiko da Bilboko kalealdia. Burlasko txaranga batek Bilboko kale nagusia zeharkatuko du itxura malenkoinatsuarekin. Halaber, Kolektif Nomadenko taldearen Salud L'artiste ikuskizunak Foru Jauregiaren inguruetan jarriko ditu bere ile-apaindegiak. Ikuskizun surrealista da eta parte hartzea ziurtatuta dago. Andaluziako Baiben Zirko taldeak Don't Disturb ikuskizuna proposatzen digu. 20. mendearen hasierako fabrika bateko lan egun bat erakutsiko digute. 120 kilo inguru dituen gurpila muntatu behar dute. Zirko Koliflor konpainia frantsesak dizdira berezia emango die Arriaga plazari eta Areatzakaiari. Salir izeneko azken lanarekin 2011ko umore azokaren ikuskizun onenaren saria jaso zuen. Akrobata, musikari eta sentsualitatea gogora ekarriko digu. Plaza berrian eta Areatzan berriz ikuskizun berritzailea izango da urten. Hip-hop dantzaren bidez giza jokabide aztertuko dute. Delfo Belgikarren La Menageri lanak animalien eta gizakiaren arteko botere historioa kontatuko digu Piztien etxean. Saio horren ostean aurtengo kalealdiaren plater nagusia izango dugu. Frantziako Luca Moros konpainia ospetsuaren Page Blanche ikuskizuna. Itzalen antzerkiaren antzinako artea berritu eta berezko irudijokoa sortu dute. Musika, zuzeneko pintura, testuak eta ikus eragina nahasten duen talde freskoa, Arriaga antzokiaren fatxadan jarritako aldami handi batean. Ohiko moduan, jaialdiak kaleko arte eszenikoen euskal ikuskizun berritzailenak ekarriko ditu. Ildo horretan, Elena Golaf dantzari eta koreografoak Patin izeneko kale muntaketa estreinatuko du plaza berrian. Bestalde, Matrioska taldeak Motel Matrioska azken lana aurkeztuko du eta errepideko hotel zikin eta dekadente batera eramango ditu ikusleak. Zirku berriaren erakusle gisa Malas konpainiaz izango dugu. Orsailanak zirkuan oinarritutako ikuskizun ludiko eta bisuala erakutsiko die Bilboko ikusleei. Halaber, Anita Maravillas Areatzaraino helduko da txontxongilo erraldoiekin eta 20. hamarkadako sentsualitatea gogora ekarriko digu. Jaialdia ixteko Arriaga plazak Gaitzerdi teatroaren azken gaueko lan hartuko du. Zuz ikuskizunak Hansel eta Gretel ipuina berriro interpretatzea proposatzen digu. Begirada heldu eta garaikide batekin, asmo eskutuetan murgiltzeko. Vivieron felices para siempre. Bilboko kalealdiaren 13. edizioak aparteko kalitatedun programazioa eskainiko du. Izan ere, nazioarteko kaleko antzeslanen proposamen berritzaileenak izango dira ikusgai. Kaleko emanaldiak, umorea, fantasia, kolorea, argia, hip-hopa, dantza garaikidea, hauek guztiek disiplina anitzeko eszenatoki batean bihurtuko dute Bilboko hiria.